Aste nagusiarekin jarraituz, gaurkoan Hamaika Telebista alde zaharrera etorri da, bilbainadak eta txikiteoa ikustera. Eta gu ere, ausartu ingo gara, abesten badakigulako. Gaurkoan bilbainadak eta txikiteoa. Zuek zer ingo zuen, zein da zuen papera? Bueno, gu bazkaltzaia bagatoz ona, baina bai, txikiteru egera eta orduan txikito batzuk hartuko dugu, eta gero bilbainada batzuk botako dugu be. Bilbainadak eta, bueno, amengo kantak, bertako kantak. Gaur plana da, hemendik abestu, hiruretara arten eta gero Baskaria, eta gero segi abestuten egun guztian. Oso polite, nik gustora atorten naz beti, batez ere banatzen gara eguna, eta oso pozik etorten gara. Guk, gure taldea da Garaizarko Matxorriak, eta beti etorten gara hemen eta gustora. Jendea jarratzaile asko daukagu eta ana. Kaixo, Fernando, zer moduz doa aste nagusia? Primeran, urtero bezala, primeran humore ederrean da kantu kantari gu hemen alde zaharrean. Ellos creían que tomarían los flores, salían, se equivocaron. Era Bilbaíno los que ahí había, vaya un Tiberio que allí se armó, los bilbaínicos del verano, Chaco, Ligori, suelen beber bajo las barras del Puente Nuevo, buenas Moscú. Baina zer da nahiago dezuna? Txikiteoa edo kantatzea? Txikiteo da aitzakia. Geurik gustatzen zaiguna benetan da laguntartian egotie eta gero kantatzia. Baina, bueno, kanta ezkero zeo zer hartu bila data. Nik, hau da bigarrena. Nik normalian egiten duguna da abestiek gure asmoa. Ni uste dut horrez adala, biak kombinatu lehike eta kombinatu honak ateatzen dira, bilbainera kantatu txikitoa gartzez. Txikitero eta bilbaina nire ustez, nik ez dakit, ni 74 urte ditut, eta ez dut ezagutzen guztia, hori hasi zen ni baino lehenago. Baina ez dut esango zelan hasi ziren, baina nire ustez hasi ziren abesten taldeka lagun arteko abestiak, beti leku guztietan egoten dira inteligente batzuk prestasun daukatena letrak atatzeko, irripar bat egiteko, eta badak orain nire badago horrako asuntoak. Eta nire ustez hortik hasi ziren abesten herritik edo tabernetatik, eta gero, ikusten duzu, hau egin leike abesti koruaren txat, eta gero, igual egongo da jente asko esango duena, nik esaten dutena ez dala egia. Bueno, denetariek, oin esate baterako txori kantatzen ari die, eta Euskal Herri txon piperri kantatu dugu lehen, eta gero bilbaina da batzu, Bilbao la Vieja, asko, eta euskal kantak, batez be euskal kantak, da euskaz batez be. Txoria izango, baina horrela, ezen gehiago txoria izango, eta ni txoria nuen maite, eta ni txoria nuen maite. La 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 la.
Baskari bat hola. Baskari potolo bat, da gero bai sobremesa bat egingo dugu bai. Da sobremesan be kanta eta zeo zer gehiago egongo da. Bueno, gure abaiz batzak baditu 26 urte, eta nik gogoratzen dutanetik beti izan gera Bilboko jaietan bilbainada kantatzen azten nagusiko ostegunean. Eta nolako da emakume bakarra izatea, da denak gizonak izatea? Osea, zure hotxere bai, bako entzungo da? Bai, bueno, a ber, nik daramat hemen 7 urte, baina, bueno, a ber, gizona dira denak, baina, bueno, gehitu nabean eta hemenago, eurekin, oso ondo, Eta nola ikusten duzue jentearen harrera? Jente asko tortzen da ikustera bai, aparte txikiteoan dabiltzanak? Bai, urtero etortzen gara, eta, bueno, beti dago pilo jentea, eta, bueno, gure segitzen, eta abez batzak gehiago daude, eta, bueno, danok, gorda txikiteron egunea, eta horregaitik, bueno, gube holan. Bueno, hemen amaitzen dugunean jende bat pixka bat erretiratzen danean, baskaltzera joango gara taldekide guztiok, eta bueno, gero iluntzaldea bakoitzan nahi duen edo kontzertu matetara edo txosnatara edo hori norberak ikusiko du. Gero beste aldetik, bilbainadak dire euskal kantak. Nik ez dago esango klaru hori euskal kantak direla, baina Bilboko kantak bai. Ahora, beste aldetik orain zabaldu egin da asuntoa, eta orain abesten badozu bilbainada bat erderaz, edozein lekutan abesten badozu hori ulertzen da euskal kanta bezala, ez dakit zelan esan. Aki mentxikiteo asko egon dira eta nire ustez hortik irten dire gauza batzuk, estilo batzuk, kultura bat, eta kultura horretatik nire ustez irten ziren abesti hauek. Eta